Gaur, IKT-en informazioaren eta komunikazioaren teknologien erabilera arduratsuari buruz hitz egingo dugu. Helburuak: IKT-en erabilera arduratsua, zer da IKT-a, zergatik da garrantzitsua, zer ikasiko dugu. Zer da IKT-a? Informazioaren eta komunikazioaren teknologiak informazioaren tratamendurako eta haren transmisiorako erabiltzen den teknologi multzoa da. IKT-en erabilera arduratsua. Teknologia, informazioa eta komunikazioen erabilera arduratsua ikastea funtsezkoa da. Gaur egun, teknologia eguneroko bizitzaren parte garrantzitsua da, eta beharrezkoa da modu seguruan eta arduratsuan erabiltzea. Zer ikasiko dugu? Gailuak erabiltzen, denbora kontrolatzen, postura egokia mantentzen, interneten zuhurtzia eta pribatasuna respetatzen, beste erabiltzaileekiko errespetua izaten, navigazio seguru eta binari egokitutako edukiak hautatzen, pribatutasun eskubideak eta datu pertsonalen segurtasuna zaintzen, eta azkenik gailuak ondo mantentzen. Ordenagailura konektatzen den denbora kontrolatzen ikasi behar duzue. Funtsezkoa da eguneroko erabilera orduen muga bat jartzea. Arduratsuak izan zaitezten eta pantailak tresna gisa erabiltzeko ohitura izan dezazuen, eta ez bizitzeko modu gisa. Denbora muga egokiak ezarri eta respetatzea lagungarria da gehiegizko erabilera saihesteko. Horrek jar ditzakeen arazo fisikoak, adibidez begien nekea, bizkarreko minak, eta psikologikoak, adibidez estresa eta isolamendua, ekiditeko. Era berean, denbora kontrolatzeak bestelako jarduerak egiteko tartea ere uzten du. Hala nola, kirola, irakurketa eta lagunekin edo familiarekin egoteko uneak. Oreka osasuntsua mantenduz. Horrez gain, denbora kudeaketa honek ikasketak eta beste egin behar akademikoa betetzea errazten du. Ordenagailuaren erabilera modu eraginkor eta arduratsuan integratuz eguneroko bizitzan. Zure gorputz jarrera egokia zaintzea berbea zela ezeriz. Burua eta lepoa zuzen. Zorbalda errazatuta. Bezaurreak eta besoak 90 gradon edo gixeago. Bezaurreak, eskumuturrak eta eskuak lerro zuzenetan. Ukonduak gorputzari itsatsita. Izterrak eta bizterra 90 grado edo gixeago. Musa teklatuaren ondoan, monitoraren goiko ertza begien mailan edo zertxobait berago. Hankak eta izterrak 90 gradotan edo gixeago, eta azkenik oinak lurrari itsatsita edoin euskarri baten gainea. Zurrak izan eta alde batetik ezagutzen ez zuten personekin eta bestetik bakarrik geratzea proposatzen dizuten horiekin, topaketarik ez adostea. Zurtasuna oso garrantzitsua da interneten. Hori dela eta, ezinbestekoa da ezagutzen ez dituzun personekin ez hitzordurik egitea. Gainera, norbaitek bakarrik gelditzea proposatzen badizue, ez onartu. Interneten, personak ezagutzen direnean, ez dugu beti jakiten benetan nortzuk diren, eta zer asmo duten. Segurtasuna bermatzeko, beti komeni da kontu handiz ibiltzea, eta heldu baten laguntza bilatzea susmo txarrik izan ez gero. Zuen segurtasuna lehenesten dugu, beraz, beti kontu zibili, arrotz eta bakarrik gelditzeko proposamenekin. Beste erabiltzaile batzuekiko errespetua izatea. Isekak, difamazioak, umilazioak eta erasoak saihestuz. Isekak, difamazioak, umilazioak eta erasoak saihesteak ingurune digital positiboa sortzen laguntzen du. Non pertsona guztiek segurtasun eta errespetu sentimenduak izan ditzaketen. Erabiltzaile guztien duintasuna eta pribatasuna errespetatzea beharrezkoa da. Elkarrekiko konfiantza eta elkarlana sustatzeko. Eta horrek komunitate digital sendo eta solidarioak sortzen ditu. Sareko inoren identitatea ez ordezkatu. Sareko inoren identitatea ez ordezkatzea oso garrantzitsua da, pribatutasuna eta segurtasuna bermatzeko. Inoren identitatea ordezkatzeak konfiantza hausten du, eta ondorio larriak izan ditzake, hala nola,
kalte moralak, legalak eta sozialak. Zintzotasuna eta respetua erakusten ditugu gure benetako identitatearekin jarduten dugunean. Eta beste pertsonen identitatea errespetatuz, komunitate digital osasuntsu eta segurua sortzen laguntzen dugu. Gainera, jokabide hori legez kanpo egon daitezke eta zigorrak ekar ditzazke. Eskubidea duzue informazio personalaren pribatutasunerako eta baimenik gabe inork ez duzuen informazioa zabaltzeko edo argitaratzeko baimenik. Pribatutasun eskubideak ikasleak babesten ditu eta haien datu personalak argazkia eta bestelako informazioa kontrolatzeko ahalmena ematen die. Inork ez du baimenik beste baten informazioa edo da irudiak partekatzeko. Eta ikasleek kontzientzia hartu behar dute informazio hori seguru mantentzeko eta zentzuz partekatzeko. Gainera, garrantzitsua da ulertzea zer ondorio izan ditzakeen informazio personala baimenik gabe zabaltzeak, hala nola identitate lapurreta, ziberjazarpena edo datu personalen erabilera okerra. Eta bukatzeko aholku batzuk. Ikasleek heldu bati laguntza eskatzeko bete beharra duzue. Zerbait gustatzen ez zaizuenean edo zuen adinekoentzat arriskutuzat jotzen duzutenean, naiz eta personalki eraginez, horretarako gaude irakasleak eta gurasoak. Erabiltzen dituzuen gailuen mantentze lanak zaindu, janaria edo likidoak haien gainera ez isurtzeko edo golpeak ez jasotzeko. Eta azkenik beste bat, gelan erabilera egokia egin behar duzue. Ordenagailuak ez dira jolasteko, edo eta irakasleek abirazten ez duten beste jardueretan aritzeko.